Espainiako gobernuak adierazi du galeko kide izateagatik kartzelan daudenek ez dutela barkamenik eskatu beharko. Ah, barrio nugu. Ez, hori kalean dago. Rafael Berak, orduan. Ez, atera zen. Julen Gorriak. Kalean. Balindok. Ez, hori etxean dago. Agian berriz hasiko gara. Espainiako gobernuak esan du Gal Irungo futbol zelaia dela eta belarra oso berdea daukala, eta ia zergaitik inor kartzelara joan behar duen horregatik.